Pernango ni naiz eta marrazkilaria naiz. Egiten ditudan lanak, ba gehienetan ja, beti marrazkiarekin lotuta daude, nolabait. Bilbon bizi naiz eta bertan egiten dut lan. Eta bueno, orain dela gutxi sortu nuen Alexis Ojaldre eta da beste nortasun moduko bat eta horrekin egiten ditut ba, bestelako marrazkiak edo eta interneten jartzen ditut eta bueno, erakusketa bat izan nuen antiliburu den. Grabatuak ere egiten ditut La Taller deitutako artegunean, bueno, Bilbon dagoen grabatu tailerra da. Eta bueno, ba bertan ba hori, grabatuak eta marrazkiekin grabatuak egiten ditut. Ba, gaur egingo duguna izango da festaren tailer bat eta bertan ba bueno, ba kamisetak nola fetitxe bihurtu edo nola egin edo nola sortu kamiseta fetitxe izan daitekena. Ba, horretarako adibide batzuk ekarri ditut, argazki batzuk inprimatuta, erakusteko, ba, bueno, jendeak normalean badaki, ezta, ba, kamiseta izan daitekela mezu bat ere bai, mezu bat edo oroigarri bat, zerbait berezia izan daiteke. Eta, bai, ba, hasieran pizka bat ausnatuko dugu eta adibideak ba, bilatuko ditugu, buratzen zaizkigunak edo okurritzen zaiguna. Eta, ba, bueno, gero tailerra praktikoa ere bada, kamisetak ere badaude eta rotulagailuak eta pinturak, artaziak eta horrela. Eta, ba, bueno, ba, denon artean, ba, bueno, bakoitzak kamiseta bat ekoiztuko du, ba, bere gustuarekin edo taldeka edo bueno, ikusiko dugu. Ba bueno, ni neuk aspaldi ba egiten ditudala ba komikiak eta fantzineak ere bai, hainbat fantzinetan parte hartu dut eta gero bati festan ere hasieretan, astapenetan ba parte hartu nuen bueno, ba lehenengo eventuarekin lotutako lanak, ba bueno, ba gestio lanak, kudeaketa lanak eta horrela egiten. Eta ba bueno, ba hor ere pues autoedizioa pizka bat testile bitartez edo kamiseten bitartez landu genuen. Bueno, nire lana zan Tifesta plataforman eta beste hori ba esparru bat eskaintzen genien beraien kreazioak aurkezteko edo horrela.